Naiz irratian, bigarren kafea. Gaur elkartu da Labiren batzorde teknikoa. Aste Santuaren osteko egoera epidemiologikoa aztertu dute, lehendakaria buruz zutela. Inigo Urkulluk baztertu egin du neurriak lasaitzeko aukera. Bai, haserre dago Urkullu. Lehendakariak atzo aurreratu zuenez, ezin izango dira inolaz ere egungo neurriak lasaitu. Eta herritar guztiek indarrean daudenak beteko balituzte, egungoak baino murrizketa gehiago ez liratekeela egon behar esan zuen. Bakizue, erruga beti besteena. Triste dago? Seguru baietz. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Aizue, baina bigarren kafea ez altzen COVID-aren gatik ies egiteko txokoa. Ni festago ez etorri naiz gaur. Bale. Ba, dantzan jarriko gaituen abesti bat prest daukat. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Lu Bega abeslaria, 1975ean. 80ko hamarkada bukaeran famatu egin zen bere abesti batekin. Ze abesti zari naiz, Amaia? Mambo, number 5. Mambo! A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I need. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Horrela saioa hasi dezakegu, baina ez pentsa nik ere prestatu dut efemeride bat. Bina dantzan iteko modukoa da, ez? Noski, jakina. A ber, Amaia. Baina manbotik soulera egingo dugu salto. Gaurko egunez jaio zen Al Green, 1946ean. Al Green estatubatuar kantaria, soul musikaren ahots berezienetako bat da. Gospela abesten hasi zen eta horregatik Reverend Al Green ez izenez ezagutzen dute askok. Entzun dezagun. Since we've been together, ooh, loving you forever is what I need. Baina niri musika estilonek pixkat erromantika jartzen hau, Bueno, tira, agian musika da, baina agian gaurko eguna da, bakizu ze ospatzen dugun gaur? Ba, egutegiari begira, esango nuke Hermenegildo deunaren eguna dela. Ez? Nik memoriz dakidala, santutegi guztia, esango nuke baietz. Ba, ez, neska. Ez? Gaur, apirilaren 13, muxuen nazioarteko eguna da. Ai, muxukoen nazioarteko eguna, esango nuke nik. Egora latz, honekin muxuak ematea zer den ahaztu egin zait dagoeneko. Musuak ematea eta jasotzea milaka eta mila urte dituen aitura da. Beraz, egoera epidemiologiko honekin ere ospatu inberko dugu. Kontuz, negazionistak garela esango digutelako. Nien naiz hasiko orain musuak ematen, Ez maitena, baina, bueno, muxuen garrantzi aldarrikatzeko ez dugu muxurik eman behar. Badaude beste era batzuk. Adibidez musikarekin, bigarren kafean egunak musikarekin goxatzeko ohitura daukagu. Eta musuen nazioarteko eguna izanik, emoztazu musutxue, jarri berko dugu aztegi. Maitie, hartu isu buruxu, guztixe, eroa isu bixo, tristie, zure pixotzarekin, emoiztazu portxu. Txoin. Lehiaketa kutsu hartzen diot nik honi. Joango gara musuak aipatzen dituzen abestiak esaten. Aurrekoan itxasoakin egin genuen, nik irabazi nun. Eta enuen saririk jaso, Gaurkoan saririk badago? Ba, bida, esan behar nizun, karo, saria musu bat dala. Musu bat emango izutela, baina ezin dizkizut musuak eman, beraz, saria ondo pasatzea da. Hoi, pixkat Mr. Wonderful izan da. Pixkat oso, igual. Pixka wonderful izan da. Maiten hasiko zehazu. Bai, baina nondik hasi, 100 abesti idatzi dira musuen inguruan. Batzuek izenburuetan ere musuak aipatzen dituzte, kontzan mendibilen musuz musu adibidez. Musu eman dizut eta beti gaudu egin dugu
musu horrek beste unekin besarkada jandu. Musuz musu, musuz musu. Kasianok ere zorionak eta musu bat esaten du bere abesti mitikoan. Pantxoa eta Peiok eguzkiaren musu garbi aski zaizu. Amaia, gazteena zarela eta kanta zarrenak aukeratzen dituzu. Mega, esango nik berrio bat. Aipatu dugu orain ezin ditugula musu asko eman, baina zetak taldeak zeinen ederra izango den abestiarekin itxaropen mezua helarazi zigun. Ea abestian esaten den guztia laster betetzen dugun. Entzun. Zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten musu bat larrunen garagardo bat zerura eroritakoen omenez herri txikietako festetan. Nik garagardo bat zerura begira hartu dut dagoeneko. Bakarra. Bueno, bat bai bentzat. Bino, musu bat larrunen, oendikan ez. Ja, nik ez da. Ai, zenbat musu eman gabe. Ai, eta zenbat gaur lo egin barik. Zenbat negar eta zenbat min. Venga, jarri abestia desiatzen zaudetela. Bale. Negar, da zenbat min, da zenbat gau, loen barik, zenbat musu, eman gabe, zenbat malko, maite zaitu dalako zugabe. Nun zauden, zugabe, nun zauden. Ai ama, bino zenbat abesti ez? Bai? Ta inglesez zer esanik ez? Kiss hitza aipatzen duten abestien zerrenda iten hasiko bagina, ez genuke inoiz bukatuko. Baina batzuk besteak baino famatuak dira. Badakit ez dela klasiko bat, baina nahi Kiss entzun eta Katy Perryren abestia etortze zaigu gogoa. Bueno, Goiuri, abesti hori 2008koa da. Klasiko bat izateko bidean dago. Ja, zara gaztena. Ai! Gu abestiekin ari gara, baina literaturan ere zenbat aipamen egin ote zaizkio musuari. Bai, Joseba Sarrionandiak hala zioen kartzelako poemak poesia liburuan. Jasotzen ez dugun musua, ematen ez ditugun musuen osinean itotzen. Esaten ditugun hitzak, esaten ez ditugunak, lako mahats, alegarratzak. Ez ditugun ziurtasunak, gure ziurtasun bizi bakarra. Gaurko egunez jaio zen Joseba Sarrionandia, aurkezpenik behar ez duen euskal idazlea. 73 betetzen ditu gaur, zorionak hemendik Habanaraino. Baina badago aipatu behar dugun beste idazle bat. Gaurko eguna literaturarentzat garrantzitsua izan baita. Bai, gaurko egunez hil zen Eduardo Galeano. 6 urte igaro dira Galeano Uruguaiar kazetari eta idazlea hil zenetik. Minbiziak eraman zuen Latinoamerikako ahotsa. Eskerrak bere liburuak betirako izango ditugun gurekin. Gaur, bere bizitzaren errepasotxo txiki bat egingo dugu. Eta gaur, Arantzazula bezagutuko dugu. Bizi dugun eraldaketa sakoneko garaiari elkarlanean erantzuteko sortu da Arantzazula laborategia, baina hobeto azalduko digu bertako zuzendariak. Naiara Goia imaz etorriko da gurera. Eta Nestor Uranga Muguruzarekin hitz egingo dugu, badoa ekimena aurkeztuko digu berak. Eta Juan Ignacio Artxuaga dator. Miletosetik berastegira egingo dugu bidaia gaurkoan. Enekin, rena jarri zutenik, grezitik berastegira. Singo gea, baina badezpada, ez dut oso zen esango segundan. Bale? Egia da. Bale, orduan. Batzuk superstiziosoak dira. Gaur, apirilak 13 ditu eta asteartea da. Asteartea eta 13. Kontuz!
zuekin, eguna nahiko aldrebe xamar hasi duen neskatila. Arratsaldeon, Amaia. Kaixo, kaixo! Eta nire ezkerretara zorte txarrak eraginik egiten ez dion Izarra. Maitena! Kaixo, arratsaldeon, Euskal Herria, arratsaldeon, Goiuri. Eta ni Goiuri. Baina hemen beti abizenak esaten ditugu eta gaur zitut esan, beraz, Amaia Arrasende egiluz, Maitena Salinas Beiztegi, eta ni Goiuretze izan hauzue. Kaixo. Bigarren kafeak 189, apiriak 13, eta arratsaldeko 4 eta 11, eta 13, eta 14, eta 15, eta 16, eta 17. Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green grass. Bukatu dugu jolasa, baina nik beste abesti bat neukan jartzeko, Hau jarri berrazion. Hau jarri barrazion. Kiss aipatu dugu, Kiss hitza, ez Kiss taldea, eta... Beneath the milky twilight, lead me out on the moonlit floor. Lift your open head, strike Prestatu dituzue Maite dutak? Bai. Bale, baino esan aurretik, gure urrengo gonbidatua, dagoeneko hemen daukagunez, azalduko diogu zer den Maite duta, eta berari ere eskatuko diogu. Hori da, barruan sartuko dugu. Batera egin dugu, eta sartu kanporatu dugu. Arratsaldeon, Naiara. Itxain segundu bat, a ber, Momentutxo bat, ea orain? orain? Kaixo. Opa! Arratsaldeon. Oraingo tartea da Maite dutak. Ze tarte da hori, maite duzun zerbait plazaratzeko aukera aparta den tartea da. Hoi da. Beraz, guasiko gara nahi baduzu, eta pentsatu zerbaitetan akaso hori ez, bereziki edo biziki maite duzun zerbait, partekatu nahi baduzu, momentua orain da. Bados. Bai? Bale, nor hasiko da. Ni ez. Ui, Venga, ni hasiko naiz, Perfecto. atzo bukatu nuen eta. Bale, atzo pasatu zitzaidan zerbait Twitter, irakurtzen ari nintzela, Alaine Agirre idazleak, bere burua zaintzen hasi dela zioen, eta beste dilistak zenbatzen hasi zela, ezta? Beak jateko garailean, berez egin behar ditu, ez kutsatzeko, ez dakit zehazki zeren inguruan izango zen, baina beak balioan jartzen zuen zer den denbora hartzea norbera zaintzeko, ez? Norberaren burua zaintza horretan. Eta gaur beste lagun batekin hitz egiten, da esaten zer dauken urteak aurrera joatea, ez? Ez dakit pasatzen zaizuen, baina ni lehenago dena zan, lana, eta iritsi, eta euneko 200 eman behar nuen momentu oro, une oro, akaso pandemia honek ere frenatzeko aukera eman digu askoei, eta birplanteatzeko, ez? Nola bizi ginen. Eta ni askotan defendatzen dut, gizartean, zaintza beti ere erdigunean egon behar duela, ez da? Horrek egiten bai gaitu, hobeak, bai gure buruarekiko eta baita besteekiko, ez? Bizikidetza bat sustatzen duelako, eta osasuntxugoa dalako. Eta horren inguruan hitz egin dugu, nire lagun Oianak eta biok, eta hori esaten genuen, ze polita dan, hori esan bakarrik ez, zure buruangatik hasten zarenean, zaintza horretan, erdigunean jartzen zarenean, eta horrela besteak ere, erdigune horretara eramaten dituzunean. Hori da nere Maite duta. ai, ze polita. Bai. Eta Maite duta bukatu duzu? Eta, txak? Abestia isildu egin da. Claro. Abestia bat jarriko dugu. Vale. Nik ere prestatu dut nire Maite duta, ez pentsa.
Ba, bota. Botakoet? Bai. Bota. Bida, aurrekoan lagun batek, lankide batek utzi zidan liburu bat. Asko gustatzen zaidan idazle baten liburu bat. Eta liburua sinatuta zegoen. Noski idazle horrek sinatuta, ez nere lankidea sinatuta, idazleak sinatuta. Eta sekulako ilusio entzitan esku neukitzea idazle horrek ere eskutan edukidun zerbait. Eta orduan goatu nintzen, ez dakit oso ondo teoriaren izena zein dan, baino 6 pertsona... Zazpi pertsona Zazpi dira. pertsonen katearen teoria, esaten duna mundu guztia, gure arten elkartuta gaudela, eta 7 pertsonako erlazioekin iristezarela edonorengana. Hau da, Ingalaterrako erregina. Amaiak ezagutzen du ez dakizeinek ezagutzen du ez dakinungo presidente horrek ezagutzen du ez dakizein, eta horrela, 7 salto eginez, iristezara Ingalaterrako erreginara. Eta asko gustatzen zait teorioi badakit ez dela egia. Zegero, irakurtzen ari, adituek diote ez. Bale. Adituek diote ez. Baina ez aditu, badago aditu bat, edo bat baino gehiago egoten dala esaten. Zu Margarita zautzezu, eta Margarita Peio, eta Peio Obama, eta Obama, izan liteke. Izan liteke. Benetan? Izan liteke. Ui, esate beste. Izan liteke. Bida, gure entzulek diote, ez altzen bostekoa, bida. Bost, 6, 7... Nik uste du ez zazpikoa zala, Bostekoak gutxiegi iruditzen zait. Nik 6ekoa zala usten, baina, irakurri eta dituek diotela, ez omen da egia, baina nahi gustatzen zait, eta gustatzen zait sinistea teoria hoi benetakoa dela. Beraz, orduan ere maite duta. Oso ondo? Bai. Ja, pentsatu ez da? Baina, zuk zer ustezu, nik ez detela horretik pentsatzen ere? Entzule maiteok. Lauak bigutxi. Eta Amaia Arrasentegi luzek esan du, maite duta! Baina zuek ere, ez izan gezurterak. Nei ez utzi hemen gure entzuleen aurrean, mesedez, gezurtera izango nintzen bezala. Gu bageneukan, gure maite duta. Ez, zuezen neukaten, lauak bat gutxitan. Baina, bi gutxitan, Bale, bota. Bueno. Ez, baina, zuek hitz egiten nahi zineten bitartean, nik pentsatu eteren nerea, eta nik gaur esan behar dut, Goiuri lehen nahi aurkezterakoan esan duen bezala, eguna neko traketx hasi dutela, gauza asko gertatu zaizkit goizean, eta egon da momentu bat, bazkaltzen eginela eguzkitan, esan detela, bira, eguna gaizki hasi da. Bino, beti egiten dugu, ze gaizki hasi deten eguna eta ze gaizki jungo den gaurko nere eguna. Iten ditugu lotura horiek. Eta esan, nio bentsi bertan oso ondo nago. Eta ni honea egunera etortzen naizenean, ni gustora etortzen naiz. Gaur gaizki hasi eguna, baina orain daukat momentua, ez dakit nola esan, inflexio puntu bat jartzeko eta aldatzeko hau. Orduan, maite dut, gure burua kapazia izatea, putzu sakon eta ilunetan sartzeko, eta hoietatik ateratzeko. Jarrera. Zuk uste jarrera izan dela edo janditun kroketak izan diala? Nik ekarri dizkio kroketa batzuk oso goxoak, ama tabernatik, oso goxoak. gaztanak, eta horrek eragin handi izan duela, esan nuke. Ere, izan liteke egia da. Jarrera gehi kroketak. Jarrera gehi kroketak berdin zoriontasuna. Igual. Bida. Formula berria dauka. Igual bosteko teoria hori, esan dute gurentzulek bostekoa dela. Igual bosteko teoriari ez da egia, baino kroketa gehi jarrera zoriontasuna teoria hori nik uste... Berresten dugu. Bidazte ona, jarkretak dio Jon Lize. Jarkretak. Perfecto. Gustatzen zait. Baino gure gonbidatuari ere galdetu behar diogu, eta uste dut hastia izan duela pentsatzeko bere maite duta, ea ze kontatzen digun. Agian listoia jarri diazu altu xamar, zenik alako maite dut sakonik ez dut pentsatu. Ez pentsa beti olakoak izaten dienik, Edo zein izan daiteke, maite dut bat nik uste pandemiak asko mugatu digun maite dut bada bidaiatzea. Eta leku berriak ezagutzea, jendea ezagutzea, ikuspegi berriak ezagutzea, baielako modu bat baita ere, gure begirada hori zabaltzeko eta gurea baloratzeko. Eta hori da falta motatzen dena. Bai, gehi bat. Maite dut hori ere. Ni gehitzen naiz ere. Nire gehitzen naiz, eta gure entzuleak kroketaren asunto ontara ere gehitzen dira. Eta ziur urrengo gaia entzutera ere
etortzen direla guregana, ze zinez interesgarria da. Oaintxe gatoz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Naiz irratian, bigarren kafea. Bigarren kafea. Bigarren kafea bi aldiz, noski. Psikofonia bat izan da hori. Psikofonia bat. Bigarren kafea bi aldiz. More than I ever knew. A sweeter rose, a softer sky, an April day. Urbiako magalean eta Oñatitik 10 kilometro eskasera, egun Arantzazuko santutegia dagoen tokian, Arantzazuko Ama Birjinaren irudi bat agertu omen zen 1979an. Herritarrak prozesioan bertara joan eta herrira bueltan, hainbeste eskatutako ura isuri zen zerutik bera, eta horrekin fede zaparra da ere. Handik gutxira, naturaz inguratutako paraje horretan, Frantziskotarren ordenak bere bizitoki egin zuen. 3 sute pairatu zituen mendeetan zehar. Azkenik, 20. mendeko erdialdean, egun hain ezaguna zaigun forma arkitektonikoa hartu zuen arte. Arantzazuko konbentua Euskal Herriko kultur guneetako bat bihurtu denaren zalantzarik ez daukagu. Gure lurraldearen simbolotzat hartu delarik ere. Azkeneko hamarkadetan hainbat ikerketa egin dira. Mintegi ez gain, eta 1978an hain garrantzitsua izan zen Euskara Batuaren aldeko bilera eta deia egin zen euskalkien normalizazio eta bateratzea bultzatuz ere. Garai haietan 170 fraile biziziren bertan, baina kopuru hori murrizten joan zen 20 inguru gelditzeraino. Belaunaldi transmisioa egiteko aukera hain murriztuta ikusita eta hausnarketa sakon baten ostean, beste erabilera bat eman nahi izan zaio bere esentzia humanista mantenduz. Prozesu transformazional batean murgilduta daude, duela urte batzuetatik ona eta gure historiako momentu konkretu honek eduki ditzaken beharrei so daude, detailerik galdu gabe. Hortik sortu da inauguratu berri den Arantzazu Lab, gizarte eraldaketarako berrikuntza laborategia. Gizarte justuago, kohesionatuago, lehiakorrago eta gizatiarrago bat lortzeko erreferentzia nodoa izatea dute helburu. Gure gizartearen erronkei nola aurre egin esperimentatzeko aterpe bilakatzea, hain zuzen ere. Entzumena eta ikaskuntza aktiboa lantzeko lekua, pertsonak ardatz hartuta. Guzti honen inguruan solasteko bere zuzendaria dugu gurekin, esan bezala, Naiara Goia Imaz Seguratarra. Berrikuntzan eta nazioarteko proiektu estrategikoen koordinazioan aditua, telekomunikazioen ingenieritzako goi mailako tituluna da, eta Mondragon Korporazioan garatu ditu bere azken urteak. Kooperatiba sarean berrikuntza bultzatzeko ekimenak eta enpresak eraldatzeko estrategiak zuzentzen. Arratsalden berriz ere Naiara. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gauza batzuk aipatu ditugu, egia da Gipuzkoak lurralde bezera, komunitate sena izan duela beti, ezta? Badu ekosistema emankor bat zentzu horretan, lakidetza eta gobernantza kolaboratiboari dagokionez, eta esan dezakegu Arantzazula bere ez dela zerotik jaiotzen, alegia aurretik etorkizuna eraikiz, edo eusko ikaskuntza zelako ekimenak ere, hor egon direlako, ezta? Bai, hori da, eta nik uste gauza asko jazuk sarreran komentatu dituztula, ez? Gizarte berrikuntza Arantzazun egotea, edo horrelako zentro bat Arantzazun sortzea, ez da kasualitatea. Arantzazu beti izan da, esango nukenik ezakit euskaldun ororentzat, baina euskaldun askorentzat ikurra da, ez? Eta beti izan da, egun eraldatzaile, berritzaile, bai artearen, euskal pentsamentuaren, literaturaren, humanismoaren esparrutan, eta, gaur, gizarte berrikuntza laborategi honekin balio hoien gainean eraiki nahi izan da, baina egungo testu inguruan, egungo gizarteak eta bizi dugun momentu aldakor, ziurgabe eta konplexu honetan erantzun bat emateko, eta tradizio gizatiar hori jarraipena emateko nolabait edo
arantzazu ezin delako ulertu herriari komunitatearekiko lotura hori gabe, ez? Orduan, erabaki zen gizarte berrikuntza laborategi bat behartzela, Euskal Herrian, ez Gipuzkoan sortu baldima gara ere, eta zuk esan dezun bezala ekosistema horretan, ez gara utxetik abiatzen, baina herri proiektu izan nahi dugu, eta, etorkizuneko erronken inguruan hausnartzeko eta esperimentatzeko leku paregabea da, arantzazu. Arantzazulab, pandemia aurretik ja buruan zegoen ez da ideia batzen, agian gorpuztu gabekoa oraindik, baina pandemiak ere agian erronka berriak jarri dizkigu edo akaso behar hori areagotu du. Nik uste bigarrenaz, beharra areagotu du eta azaleratu du komunitate gisa, gizarte bezala ditugun erronkei erantzune ematearen beharra, ez da? Hemen beti egon da Euskal Herrian tradizio komunitario handia, baina gaur egun agian egokitu egin behar da, ezagutza berriak behar ditugu, egungo erronkak ulertzeko, eta agenda publiko hori interpretatzeko, eta seguraski egiteko modu berriak baita ere aktibatu elkarlanean, ez? Gizarte bezala, herri bezala ditugun erronkei ikuspegi berri batekin aurre egiteko. Eta hori adibidez, badakigu helburu nagusien artean, zuk esan dituzu batzu, garapen komunitarioa, sareak sortzea, nazioartekotasun hori, ez, ikerketare bultzatzea, formakuntza, gauza asko daude, ez? Goazen pausuz pausu ulertzea, zertan datzan, gauza bakoitza edo behintzat, lerro garrantzitsuenak. Guk Arantzazulaben egin ditugun jarduera nagusiak dira 3, ez? Simplifikatzearren, ez? Da, ikerketa, esperimentazioa eta gero divulgazioa, ez? Orduan, ikerketa nahi dugu ikertu, nahi ditugu herri bezala ditugun erronken inguruan ezagutza lortu nahi dugu, eta ze bilakara izan behar dugun, nolako herrigintza behar dugun, nolako ze demokrazia sendo izan balima dugu horrek ze baldintza dituen, ez? Orduan, ikertuko dugu gizarte berrikuntza ikuspegiaretik baita ere nola egin erantzun, zein diren tresna berriak, ez? Erronkai hauei aurre egiteko. Orduan, unibertsitateak hasieratik egon dira eta erabat inplikatuta egongo dira gure ekosisteman. Gero, esperimentazioa beharrezkoa da, ez? Egungo erronken tamainak, dimentsioak eta askotan ziurgabetasunak eskatzen digu frogatzea, ez? Eta gauzekin esperimentatzea, erantzunez degulako ezagutzen. Orduan, esperimentaziorako proiektu partekatuak nahi ditugu egin, eragile ezberdinekin lankidetzan, eta amaitzeko, bai ikerketaren bidez, nazioarteko sareekin ere konektatu nahi dugu, ezagutza asko delako munduan, ez? Da nazioartean, herri askok, ez? Planu globalean dituzte erronkantzekoak, gu gurera karriko ditugu, gurera egokituko ditugu, baina, nazioarteko erakunde, unibertsitate eta elkarteekin baita ere nahi dugu, ez? Gure burua posizionatu baita ere, Euskal Herria posizionatu. Eta guzti honetan, egingo ditugun ekimen konkretuak nolabait, ez? Guk herritarren parte hartzea sustatu nahi dugu agenda publiko berrian. Hori nola egiten da, zer da hori, ez? Eta orduan, alde batetik, hori prozesu parte hartzailea sustatuko ditugu, gizarte bezala ditugun erronken inguruan, herritarren beharritzarak, herritarren iritzia jakiteko, ez da? Jakiteko, eta elkarte, bai gizarte antolatuari ez, herritarrei, ez? Emateko beraien ahotsa, ez? Nolabait ere, azken, izan daiteke herri politiketan, izan daiteke agenda publiko honetan hartu beharreko erabakietan leku ezberdinetan. Orduan, hor badira hainbat joera, mundu maila martxan direnak, eta guk antzeko prozesuak abian jarri nahi ditugu, prozesu parte hartzaileak, herritarrek, zeinetan herritarrek deliberatzen duten, hausnartzen duten, ez? Ezagutza ematen zaien, ahalduntzeko, kontzientzia hartzeko, eta finean, herri bezala ditugun gizarte erronkei erantzuna guretik emateko, ez? Orduan, hori, prozesu parte hartzailea bultzatuko ditugu, eta hasi gara hortan, ez? Badira herritarren batzarrak delakoak, joera berriekin, ikuspuntu berriekin, metodo berriekin martxan jartzeko prozesu hauek. Ikertu egingo dugu, esan dudan bezala baita ere, eta ezagutza hori sortuko dugu, baina gure bereizgarria da ezagutza hori herriari itzuli nahi diogula. Herritarrei, ez, gizarteari, zehazke filan, ez degulako nahi, gu ez gerela ikerketa zentru bat, ez dugu nahi ezagutza hori gelditzea hor nun baita orgoian, ez, orduan, herritarren gana helarazi behar da ezagutza hori, eta horiek dira, ez, egingo ditugun ekimenetako batzuk, eta zeinetan ja hasi garen elkarlanean eragile ezberdinekin. Komentatu duzu, alde batetik nazioarteko, sare hori, ez, posizionatu egin nahi duzuela, edo nahi dugula, kanpoan ere. Kanpoan olakorik ere egiten da beste lurralde batzuetan. Horietan oinarritu zarete, nola izan da, honea iriste arte egin duzuen bidai hori?
Bai, orain mundu mailan joera nagusia iso egiten badiegu edo tendentziak zein diren, edo baita ere, ez, Europatik eta leku ezberdinetatik datozen nola jarraibideak, ez, azkenean horietan guztietan ikusi da herritarren parte hartzea ezinbestekoa dela tamainako erronka hauei soluzioa bilatzeko, ez? Habek ezin direla izan hurbilpenak goitik berakoak, gobernuek edo hortarako eskumena dutenek beraien kabuz bakarrik erabakitzen dituztenak. Orduan, hasteko orduan bada joera orokor bat, ez? Erronka konplexuei erantzun emateko herritarren parte hartzea bultzatzen duena, eta gero antzeko laborategiak ere badira, ez? Eta gu hoietako batzuekin ja hasi gara harremanetan, adibidez Australian, Kanadan, Eskandinavian, normalean, bueno, iparraldera begiratu behar izaten dugu, ez? Nolabait demokrazia sendoenak edo dituzten herrialdeetan daudelako olako, bueno, antzeko laborategiak edo herritarren parte hartzea edo harremantze eta gobernantza eredu berriekin esplorazioan dabiltzan lurraldeak edo, eta bueno, horiekin guztiekin, ez? Nahi dugu nazioarteko sare horren parte izan eta Arantzazun munduko plazaratera. Oraintxe egia da, inauguratu berri dela, ez dakite jabadu zuen zerbait gorpuztuta edo zerbait konkreturik jendeak baita egia da, ez? Kontzeptu oso abstraktuak direla, hitz potoloak dira, ez? Nik uste ilusio handia dagoela horratzean, baina guzti hori nola eramaten da agian proiektu konkretuetara? Baduzue zerbait orain agian? Bai, pixkanak, hasi gara, ez? Hasi gara gure marko estrategikoaren arabera lehenengo ekimenak gauzatzen. Eta esan bezala hori lehenengo ekimenetako bada ikerketaren markoa, ez? Eta hori ja definitu dugu unibertsitateekin, gure lurraldeko 3 unibertsitateekin, Deustuko Unibertsitatea, Euskal Herriko Unibertsitatea eta Mondragon Unibertsitatea, lankidetza abiatu dugu, eta beraiekin, beraiek ikertu egingo dute, ikerlariak egongo dira gurean, eta gai potolo hauen inguruan, ez, egingo dugu oinarrizko ikerketa batetik, bestalde baita ere ekosistema zabalagoan eragile asko dabiltza gurean, ez, gizarte eragileak, ikerketan dagoeneko, eta guk praktikatik ere ikasi nahi dugu, eta orduan horiekin ere, nolabait ikerketa hori martxan jarri dugu, ez, eta ikerketa elkargune bezala, ezagutza sortzeko elkargune bezala, hori bai da pixkat bereizgarria gurean. Gero, proiektu konkretuak hasi gara, nagusiki nazioarteko Bizpahiru erakunderekin lankidetza hitzarmena egin dugu, demokrazia deliberatiboko hitz potoloa da hori, baina parte hartze sistema, herritarren parte hartzea sustatzeko prozesu berritzaileak hemen abian jartzeko, ez? Orduan, udal ezberdinekin hasi gara baita ere hizketan, nolabait udalak direlako herritarrengandik gertuen dauden erakundeak, ez? Orduan, herrietara eta Tolosara nik uste etorriko garela, Tolosara ekartzeko, horrelako prozesu berritzaileak, parte hartzaileak, beste modutan egin daitezkeen eraginkorragoak izateko. Orduan, udal ezberdinekin jarriko ditugu ekimena horrelakoak martxan, ez? Berrikuntza sozial ikuspuntutik, ez? Egungo prozesuak nola hobetu daitezkeen ikusteko. Eta, berdin, oraintxe egosten ari gare, baina orain detaila kontatu ezin ditudan beste hasierako proiektu batzutan baita, ez? Eta berdin, ze horretan baita ere, egin dugu alako gure analisia, ez? Eta identifikatu ditugu mundu mailako eragile referenteak. Eta horiekin guztiekin ari gara, orain pixkat formatu arraro telematiko honetan, baina, lehenengoko harremanak hasten eta erlazioak sendotzen. Gero esate diazu ni oso tolosarra naizela, baina nik ez dut Tolosa aipatu eta gure gonbidatuek aipatzen dute beti Tolosa, eh? Ez dakit zergatik izango da, presiopean sentituko direlako akaso, agian zure begiratua da, goiuri, da izala hola, Tolosa. Beste adibidez, herritar batek zuengana jo dezake, eta esan, begira, nik proiektu konkretu badaukat, eta badakitzuek ere, hontan ari zaretela, egin dezake? Edo instituziotik beti ere begiteratura behar dago? Noski egin dezakela, eta gainera gure egitekoen artean dago berrikuntza antena rol hori izatea, ez? Orduan, nahi ditugu ezagutu, badakigulako asko direla, Euskal Herri mailan, bai herritarretan, elkarteek, udalek, gizarte eragileek dituzten antzeko proiektuak ezagutzeko, eta nolabait saretzeko, ez? Eta elkarrekin konektatzeko, eta guk egin dezagun katalizatzaile, koordinatzaile rol hori, ez? Ikusteko, herri batean, elkarte batean, herritar talde batean funtzionatu duen gauza batek, zergatik ez eraman ondoko herrira, eta badaukagu guk ere eginkizun hori, ez? Berrikuntza antenarena, eta batez ere, sinergiak aprobetxatzeko, gauzak
bi aldiz ez egiteko eta ondo funtzionatu den edo funtzionatu ez duenetik baita ere ikasteko, ez? Orduan, bai noski, ateak zabali ditugu etorkizuneko erronken inguruan, elkarlanean, hausnartu, esperimentatu nahi duen ororentzat. Gainera gauza polita iruditzen zaiz, egia da bizikidetzari dagokionez, giza eskubideak, eta komunitatea sortziko garaian adibidez disiplina orok, ikuspuntu desberdinak, ez, partekatu ditzaketela, eta zuek ere irikita zaudete adibidez artea, hau da, kultura bere osotasun edo, ez, handitasun horretan, txertatzea guzti horrekin batera. Bai, guk azkenean gure berezitasuna lehen ez dut esan, baina da azkenean gizarte erronkak izan daitezkela guk 4 esparru zabal hartu ditugu, ongizatea, elkarbizitza, trantsizio ekologikoa eta lana, baina horiek oso erronka zabalak eta edonorenak dira, ezta? Eta guk pixkat gure berezitasuna da, guk erronko jorratu nahi ditugula, ikuste PGI sistemiko horretatik, ez? Eta erpin ezberdinetatik, eremu ezberdinetako ikuspuntua kontutan hartuta, eta herritarren implikaziotik, ez? Orduan, gainera nun arantzazun baino hobeto, ez? Halako artearen templu izan den halako leku batean, disiplina anitzak, ez? Kontutan hartzeko, eta gainera gizarte berrikuntza laborategia zaratago, guk handiaga topagunean gaude, eta ondo dakizue arantzazun badela halako ekosistema bat, zenetan hainbat esperientzia, hainbat eskaintza zabala dago zerbitzuena, ez? Bai ondare kultural eta historiko itzelan, naturarako sarbidea da, arterako, orduan, nahi dugu nolabait baita ere horren kudeak eta integral bat egin eta eskaintza zabal bat eskaini, arantzazura doan orok, gizarte berrikuntza zezezik baita ere handen beste zerbitzu guztiez goza dezan, ez? Eta, hortan saiatuko gara baita. Irakurri dugu aldaketa klimatikoaren inguruan, zegoela hor proiektu bat, ez dakit egin duzen, Euskal Herriko biztanleak hausa zaukeratu eta gutuna iritsiko zitzaiela etxera, parte hartzeko, noski. Egin duzue? Hortan hasi gara, eta hori da kontua behin zerbait esate dezu, eta titularretara eramate dizute, eta ordan... Ze kontu euki behar, eta hemen tiraka. Ez orduan, horrelako prozesuak, hasi gara, antzeko prozesu bat diseinatzen, ze badirelako antzeko esperientziak mundu mailan hainbat herrialdetan, hain zuzen ere, trantsizio ekologikoa edo klima aldaketa gaur egun mundua ez dela, nik esango nuke daukagun erronka handienetakoa dela, ez? Eta orduan, horri aurre egiteko modu bat da herritarren implikaziotik, hausa zaukeratutako herritarren implikaziotik agenda hori diseinatzea, ezta? Eta orduan, bai da ekimen bat, Arantzazulab bultzatu nahi deguna, beste laborategi batzuekin lankidetzan, Telesforo Monzone Lab, kasu honetan, eta elkarrekin ari gara prozesu hori diseinatzen oso astapenetan, zergatik, azkenan, horiek alako bereiztasun batzu dituzte prozesu horiek, herritarren hitza edo gomendioak edo kontutan hartu behar direlako, gobernuetan edo politiketan, ez? Orduan, prozesu luzea, konplexuak, bizpahiru urteko prozesu bat izan daiteke, baina, egingo dugu saiakera hori Euskal Herrian martxan jartzeko. Pentsatzen dut, gero jasotzen duzuen informazio guzti hori, eta akaso igualia egin duzue, hau da, diagnosi bat egin duzue egoeraren inguruan, ikusteko, ez? Agian ze tokitan jarri behar duzuen atentzio gehiago? Bai, lehen zuek esan duzu eta baita gu ez gara utxetik abiatzen, ez? Gu ekosistema zehatz batean kokatzen gara, eragile ezberdinek bultzatu dute gure ekimena, eta horietako bat da etorkizuna eraikiz ekimena Gipuzkoako Foru Aldundiarena, ez? Orduan, hor ja ekosistema hortan badira hainbat proiektu, badira hainbat ekimen eta badira hainbat espazio etorkizuna elkarrekin eraikitzeko, hausnartzeko eta esperimentatzeko, ez? Orduan, badaukago alako mapa bat, badago mapatze bat, badago diagnosi, identifikazio bat, nork egiten duen zer, eta, sare hori sortzerakoan noski guztio kontutan hartu beharrekoa, ez? Egia da, eta ni pasatu zaite, bizikidetza programa bat daudela, ez? Etorkizuna eraikitzen barruan, eta bar. Baina ez bazaitu agian interesagatik edo lanagatik gertu topatzen, ez? Jende askok ez du jakiten, ez? Kaletarrak askotan ez dugu jakiten, ez? Ze programa bultzatzen nahi diren, ze ekimen, ez? Sustatu nahi diren, agian Arantzazulabek ere hor bere intentzioa jarri nahi du, agian bitartekari ez dakit lan hori egin ere guzti hori baita plazaratzeko? Bai, hala da, egun
gobernuek edo administrazio publikoa duten erronka handietako bada hori, ez? Herritarren desatxikimendua, herritarrak geroz eta individualistago gara, eta oso urruti sentitzen ditugu, zalen bazaizkigu lanagatik edo interes bereziengatik tokatzen, administrazioa, gobernuak, edo erakundeek bultzatzen dituzten ekimenak, ezta? Eta orduan, bai da gure helburuetako bat, nolabait, nola herritarrak gerturatu, ez? Agenda publikora, eta horrek ze gobernantza eredu berri eskatzen dituen, ze harremantzeko, ze komunikatzeko modu berri eskatzen dituen, ez? Nolabait, herritarren implikazio hori areagotzeko agenda publikoan, eta beraiek ere gerturatzeko gure lurraldearen, gure herriaren etorkizuneko erronken inguruan, gure behar izanetatik gure erantzune ematera, ez? Bai, noski erronka da. Eta zuretzat ere pentsatzen dut, ez? Eskarmentu handiko pertsona zara, baina honen aurrean ere jartzearen emozioa eta erronka pentsatzen dut sentituko duzula. Bai, erronka, ilusioa, eta indarra handia, eina handi batean, jende askok, eragile askok, sustatu, bultzatu eta lagundutako ekimena izateko asmoa duelako. Orduan, bai, erronka handia, baina, erronkak handiak ez balin badira, edo, ez, bat ados. Ametxik, erronkak ez balin badizu bildurrik ematen ez da nahiko handia. Ez da nahiko handia, era bat ados, bai horixe. Orain, herritar asko dituzu, hor bestaldean, zer esango zenieke edo mezuren bat helarazi nahi diozu, Arantzazu Lab hau beraiei eskainiz? Jarraitu gaitzatela, ateak irekia ditugula, kanal ezberdina ditugula, gurekin hartu emanetarako, eta edozein iritzi lankidetzarako prestutasun guztiak ongietorria direla. Arantzazulab.eus da webgunea, ikusten ari balin bazarete streaming bitartez hemen jarri dugu esteka, eta sartu interesgarria da. Hori da, eta hau astapenak direla, alegia, proiektu gehiago dituzuenean, gu hemen bigarren kaferako prest egongo gara. Bai, guk beti gure gonbidatuei bigarren kafea eskaintzen diegu, askotan gonbidatu horiek dagoeneko izaten dute beraien ibilbidea eginda, eta, bigarren kafeak ilusio egiten digu, baina bereziki guretzat ere ilusio handia egiten digu norbaiten hasieran edo proiektu baten hasieran ezagutzen dugunean, gerora bueltatzen direnak kontatzera, bida hau egin dugu, hau ez dugu egin, edo hau ondo atera zen, edo hau ez, zezuk ere komentatu duzu, ikasten dela baita gaizki egindako gauzetatik, eta gu hemen ongo gehazgea moituko. Jakina. Plazerra izango da, bigarren edo hirugarren kafea hartzea ona etortzea. Nahi duzun guztitan, Naiara, hau zuretxea da. Bikain, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta ilusio horrekin. Eskerrik asko zuei. Eta guk jarraitu egingo dugu, laizter, beste ekimen bat ezagutu behar dugulako, badoa deiturikoa. Ez jun oso urrutira, mesedez. Keep calm and bigarren kafea. Honiako... Hemen ari zaizkigu ezketan. Esaten dugu, guk hemen montatu dugu kafetegi bat, gustora egoteko, baina batzutan aztu egiten zaigu irratiaren beste aldean jendea dagoela, eta gu ez gaudela hemen kafea hartzen. Esan dudan bezala, beste ekimen bat ezagutzera gatoz. Baina ez dizuet nik azalduko. Amaia izango da arduraduna. Bueno... Edo Amaiak ere badauka? Nik laguntza eskatu dut. Laguntza eskatu duzu? Aurkezten lagun diezadan pertsona bat ekarri dut gurera. Baina, gaiari pixka bat testu ingurua emateko prestatu etela testu... Sakona ez delako hemen testua akademiko bat. Sakroketa izan da. Baina, orduan, zuk azalduko diguzu pixka bat, gero gonbidatua sartuko dugu, eta zuk azaltzeko nik jarriko dizut Moni izeneko abesti bat. Ui, ze ondo da torkidan. Aurrera, Maia. Ondo datorkita bestia hau, orain kontatuko dizuedan asunto
Nei pixka egiten dit azkurea eman. Ui? Bai, bai, Eta orduan, hori zergatik? orain ikusiko dezu, Izan ere, sistema kapitalistak berezkoa dauka prekarietatea, eta oinarri honetan eraikitzen ditu ere berezkoak dituen desberdintasunak, polarizazioak, bidegabekeriak eta pertsonen ziurgabetasuna. Eta gaur egun digitalizazioaren menpe eta eskutik bizi gara, kapitalismoa ere digitalizatu da, eta prekaritatea gehiago azaleratu du. Lehendik ere ematen zen esplotazioa. Globo, Uber Eats, Deliveroo, Amazon eta antzeko enpresek era bortitzean erabiltzen dute, eta lortu dute sistemaren pertsona zaurgarrienek bertan lan egin behar izatea, baldintza txarrenetan eta enpresaren etekin handienarekin. Banaketa zerbitzua denok dugu barneratuta, eta askotan erabiltzen dugu. Sarritan ez gara konturatzen ze jarrera axolagabea hartzen dugun. Gauza bat ikusten dugu, hori nahi dugu, etxean nahi dugu, orain nahi dugu, eta arazorik ez da dira egon. Jon Kortajarenak tortilla patata nahi zuenean bezala. Goatzen zeate historia hortaz? Hori da pertsona guapo bat itxusi jartzen danen. Bai. Ezin itxusiago. Bai, horrelako jarrerak hartzen ditugu. Eta gizarte moduan salbuespen noski kontsumismoa dugu errotuta, eta horrelako kako txartean erraztasunek gure kontzientzia eta kritikotasuna nagitu iten dute, eta gure erosotasuna lehenestera eramaten gaituzte. Baina zein da benetako arazoa? Erosotasuna bilatzen dugula beste guztiaren gainetik? Gure erosotasuna lehenesten dugula beste pertsonen gainetik? Kapitalismoa barneratu dugula? Kapitalismoak barneratu gaitula? Teoria badakigula baina praktikan ez garela gai? Agian hau guztiak? Lehen aipatutako enpresek eraiki duten banaketa zerbitzu ereduak erosotasunaren aitzakiarekin prekarietatea, ardura soziala, ingurumena, alde batera utzi eta, behin eskatzeagatik ez da ezer gertatzen. Eske gauza hau beharrezkoa zait, eta horrelakoetan erortzea ekarri du. Kritikotasuna galdu dugu? Ez dago alternatibarik bilatzeko aukerarik? Gure helburua ez denez burua usteak sortzea, baizik eta berri onak ematen saiatzea. Gaurkoan azaldutako guztiaren alternatiba moduan, aurkeztu berri duten proiektu bat ekarri dugu gurera. I need true love tonight. All money lies. It's no surprise we fight when money tries to ruin everything. BDS-KOP, Bidasoako ekonomia sozial eraldatzailearen eta tokiko garapenaren sustatzaileen txokotzat definitu du talde honek bere burua webgunean. Eta eraldaketa fabrika programaren barruan sortu dute Badoa proiektua. Badoa naturarentzat eta pertsonentzat jasangarria izango den banaketa zerbitzua izango da. Hendaia, Irun eta Hondarribia herrietan martxan jarriko dena. Baina, nik esan dizuet laguntza eskatu detela hau dena ondo azaltzeko. Beraz, aurkezten dizuet, Nestor Urangamo Uruza, Badoako kidea. Ongi etorri, Nestor. Arratsaldeon. Dagoeneko gurentzulak hasi dira komentatzen, eta esaten dute, kontsumismoa dena nahi dugu, eskura, azkar, simple, eta ikonoa jartzen digute. Bai, hori gertatzen da. Baina, agian alternatiba bat izan daiteke Badoa bezalako proiektu bat, baina, has gaitezen pixka bat hasieratik, ez? Nestor, zer da eraldaketa fabrika? Eraldaketa fabrika da, bedez, barkatu, latentziakin. Bai, segundu bat. Konponduko dugu. Eta orain? Orain, nahi zentzuten baino beto. Zuek entzuten azute? Bai, arazori gabe. Bai, da, BDS-ko da enpresa bat juntatzen ditula Bidasoaldeko kooperatiba guztiak, eta hortikan hasi dire, edo ni Badoan parte naiz, BDS-ko da beste gauza bat, hasi dire sustatzen enpresa modelo berriak lanean aritzeko Bidasoaldean, baina beste ikuspuntu bat eman, etikoagoa eta sozialagoa eta hori, sustengarriagoa, esan dezagun. Eta horren barruan sortu genuen Badoa. Ikusten da,
azken aldian, geroz, eta jora handiago dago, eskatzera gauzak etxera eta alakon bat, eta gero pandemiarekin hori hasi da kriston pila argi dago ez. Ezin gara etxetik ateri, janen eskatzeko eta bar, hori hasi da asko. Eta horregatikan pentsatu genuen badoa proiektuan. Eta nola sortu zen, nola okurritu zitei zuen, eta, bueno, nola jaio zen badoa? Berez, dago Gasteizen enpresa bat, Eraman izeneko enpresa bat egiten dula lan berdinak egiten dituzte. Beraiek izan ziren Euskadi mailan hasiko zirenak honekin. Ni hasi nintzen haiekin lanean, eta gero beraiek zuten intentzioa hori edatzen juteko. Euskal Herri, hasiera batean EAE guztian zehar, eta gero Euskal Herrira edatzen juteko. Eta haiekin kontaktuan eta batean atera zen, BDS-kopen interesa baitare, eta juntatu ginen denok batera, eta horregatikan hasi gara Bidasoaldean badoa egiten. Esan dezu ez, modu etikoagoan funtzionatuko duela badoak, jasangarria eta iraunkorra izango da, kutsadura ahalik eta gehien murrizteko, tokiko produktu komertzio eta ostalariekin elkarlanean arituko da. Eta hau nola lortuko da, nola izango da, nola lortuko dezute kutsadura murriztea edo tokiko... Kutsadurana egingo dugun oinarritu, edo banaketa guztiak egingo ditugu bizikletaz, eta gero etikoagoa edo langileentzat hobea izateko, pentsatu dugu gaur egun kooperatiba eredua dela hoberen egokitzen dena, guk nahi dugunera. Horrela posio dugu gure artean, guk gure lan baldintza jarri, gure soldata hori diru irabazien arabera baitara igo edo jetxi, eta hori posibiliten zaigu dela sustengarrena. Ez gara izango kooperatiba beste batzuk gauzen bezala, probesten dutela kooperatiba eredua, gero kooperatiba tekinekin aberazteko, baizik eta nahi duguna da, denak soldata berdina auki, eta atetzen denarekin, soldata bat. Soldata doin bat sortu. Gero behar bada inbertsioaren bat edola, baitare, kooperatibako diruak ingo da. Baina hori, nahi dugu izan modu, Euskal Herrian baude kooperatiba oso ezagun asko, eta ez dugu euki nahi horren hildoa. Nahi duguna da, zerbait egin herrikoagoa eta langileengan pentsatuz. Uztet, erantzun horrekin, erantzun duela, entzule batek jarri duen galdera, Axuri Beltzak esaten zegoen, galdera bat, posible da Uber estiloko banak eta zerbitzuak duintzea kontuan hartuta kontsumo piko oso zehatzak dituela eta lanaldiak partzialak direla? Ez guk oinarrituko duguna da, adibidez, nola dire, joder, Globo eta hauek ordaintzen dute banaketa kopuruan gatikan. Gure soldata izango da ordu kopuruan gatikan. Eta ikusi dugu, Globok kobratzen dio gehiago tabernakeri, gu baino, eta langileek gutxo kobratzen dute. Osea, guk bideragarritasun plan bat egin dugu, eta zaigu ondo soldata duin bat izateko, baina, karo, bitartekari guztiak enduz. Langilea gara kudeatzen duguna, eta zuzenan tabernekin egiten dugu lana, eta horretetzen da soldata duinago bat, bitartekariak enduz. Eta badoa hasi zen, ez da bapatean sortutako ideia bat, okurritu zait banaketak egiten hastea, baizik eta Bidasoaldeako inguruan azterketa bat egin zenuten, ez da? Bai, hori da. Eske baitare, argi dago hori, lehen esan duten bezala, txera eskatzea gauzak gero ez da orokortuago dago. Eta pandemiak egin duna da, hasi, eta pentsatu genuen, beste bat gu baino lehenago hasi bino lehen, hobe, gozen gu jartzera zerriten, eta hori, urtarreian hasi ginen lehenengo bilerak egiten, eta urtarreiteko egin dugu denetatik. Jari gara txerrindak atontzen, ikusi zetabernak posibleko zuten bat egin gure ideologiak horien gana jotzeko, eta holako hainbat gauza egin ditugu. Lan asko egon du da atzetik. Ni pentsatzen duna, baina lan gehiago egitea zan. Beti gertatzen da, holako proiektuak hasten dienean, hasten dietera, leku guztitatik. Eta esan dugu leno, oraingo zirun, Hendaia eta Hondarribin aritu barkatu batzeatzen zain ere. Bueno, eta Hondarribin arituko zaretela, nola erabili ahalko dute herritarrek zerbitzu hau? Erabili behar dugu, dago CopCycle izeneko aplikazio bat,
juntatzen dituna modu etikoan lan egiten duten kooperatiba guztiak. Osea, hori baitare aplikazioa kooperatiba da baitare, eta orduan, beraiekin hitz egin da eta elkarrizketa batzuk egin ondoren, onespene ematen badizute, uzten dizute baliatzen beraien aplikazioa hau. Honek onura asko dauzka, adibidez, beste globot hauek estatuan mozten dute muga. Globorekin ezin gara jun Hendaiara, edo Hendaiako batek eskatu dezake bakarrik Frantziar estatuan. Eta guk aplikazio honekin bai posible dugula hori egin. Eta guk kudatuko duena, guk eramango dugu aurrera aplikazioa, egia esan Coffcyclek dena oso ondo duela lehena goztikan prestatua ez? Azkenan da beste dozein aplikazio bezala, sartu barituzu datu batzuk. Baita hori pentsatzen genuna baino komplikatuagoa da, baina bueno, jongo era egiten, bai. Coffcycle aplikazioaren bidez. Bai, eta esan dezunarekin lotuta aplikazioa egongo da bai euskeraz, bai frantsesez, bai gaztelera. Hori da. Bai. Baitare, erabiltzen ditugun 3 hizkuntzatan. Argita garbi. Bai. Eta, bueno, hitz egiten ari gara beti etorkizun aditzekin, ez? Oraindik martxan jartzen aiziatelako proiektua. Bai, martxan jartzen ari gara, bai. Azken bultzadatxoa falta zaizue, ez? Finantziazioan laguntzeko diru bilketa bat ere jarri dezue martxan. Bai, hori da, emai guzu bultza bat, kanpaina jarri genuen, posible da Bizum bidez eta transferentzia bidez egin badoa.eus web horrian sartu zaitezketen, nahi duena, sartu daiteke horrera, eta hor raportazio egin. Esan behar da, eukidugula kriston harrera. Kristona, eta eskertu behar da jende guztiari, kriston harrera eukidu, eta argi geratzen da horrela, urezko aldeak barzuela olako zerbait, eta tabernentzat taula baitare beraiek ikusteko dozein gurekin lan egin dezaken dozeinentzat argi dago garrazko dela hori. Osa, baitare pentsatzen du taberna batek zikintzen dula bere irudia seguntas enpresakin lan egiten duen. Eta... gehiago, ez? Hartuko dute hori. Hori da, eta gure herriak zorionez badu hildo ideologiko bat orokorrean, eta orduan hori kontuan eukitzen dute. Nik adibidez ikusten badu Globoren pegatina taberna batean nahi sartzen zuzenean. Soy seguro baiet, ez dutela kontuan eukitzen. Baina hori ez nahi sartzen. Baina, bueno. Hala, listo. Esto para Iman. Ikusi dugu, lortu duzuela horrela motorra, bizikletarekin aldapan gora egiteko, baina badaudela oraindik nahi dituzuen beste gauza batzuk, ezta? Bai, esan barra dago baitare guk egin dugula gure inbertsioa, Baina, guk egin dugu gure inbertsioa, jarri gure diru, baina zitzaigun iristen 2.000 euro gatikan, eta oiko bankoetxe batera kreditu bat eskatzera joan beharrean, pentsatu genuen zan zitekela ideia ona. Hau, oiko diru eskatzeko moduak, ez ditugu guztoko inorkin zela, ez? Orduan jarri genuen martxan, eta hori, jendeak ondo erantzun du, eta eskertzeko da, egia esan. Entzule batek aipatzen digu, Iruñean oraintxe deitzen den enpresa bat badagoela, bizikletarekin ere mugitzen direla, eta egiten dituzela horrelako bidalketak, beraz, esaten dut, aipatzeagatik, bidasoakok ez garen entzat, horrelako. Agian, horrelako gauzekin gertatzen da, ezagutzen dituzula globo eta horrelakoak, eta ez ditugula ezagutzen tokikoak, eta bueno, agian zuen herri inguruan badakazue baten bat, behiatu, edo sortzen ari dire. Egia esan joera oso handia dagoela, orain ikusita hori, eramanek badula tratoa gehiagoekin, ze beraiek hasi ziren konfinamendu erdian hasi ziren beraiek, eta horiek badute trato ari dire asesoratzen gu eserako jende askori, eta ikusten da joera badagoela, horako zerbait egitera. Oso ondo dago. Ea diru laguntzekin eukidezuten harrera berdina daukazuten martxan hasten zaretenean, eta sorte hoberena gogoratu, badoa martxan hasiko dela, badakizue gutxi gora bera edo aurre ikusten duzue noiz hasiko zareten? Bai, maiatza hasieran hasiko gara ziurrenik, bai. Dauzkagu Hondarbilan eta Irunen guztira 6 taberna hitzartuak, eta gero aldizkari bat banatzen hasiko gara baitare. Hori baitare hitzartua dugu ja. Claro, ez da, askotan dirudi bakarrik dela janaria, baina
berez banaketa da oso irekila da. Banaketaren mundua, eta bai periodikoak edo zer gauza banatzen da. Orduan, egin behar dena da, hasieran jo, hildo ideologiko antzeko duen jendengan, ze errexago sinesten duzutegan. Eta gero ja, horiek dire pasoak, ez? Gure ustez. Eta nire ustez argi daudela. Pixkanak ajun, poliki baino zendu, eta hori, eta aurrera. Eskerrik asko, Nestor, eta zorte hon, badoa proiektuarekin. Eta hitz egingo dugu, bigarren kafea hartzeko zuekin ere. Hemen, sekulako zita zerrenda egiten aitea, jendearekin. Programak errepikatu, baino ez, seguro oso ondo joango zaizuela, eta torreko zaretela. Hontaz ere ikasi dugu, eta begira, urrengo batzuk nahi badute hau eta horrela egin, ze, Nestor, pentsatzen dut naiz eta norberak euke ideia bat buruan, gero errealitatea ere bai, ez? Tarteka, bat bezala, etortzen daizula gainera, baino gero hori pasata gero ere, satisfakzio handia izango. Bai, eta behin hasita eta, karo, lana ez da bakarrik sortzea, ez? Gero da, tabernak, edatzen jutea, pixkanak, eta eskualdea, azkenean, oso handia eta sozialki baita ere desberdina da. Endaia sozialki desberdina da. Ez da guk berdina sentitu, herrialde berdina gara sentitu sozialki gauza diren bezala. Baina, bueno, jungo gara aurrera. Eta beste batan posibleko gara egon, baina moni jarri Pink Floydena, favore. Ez jarri duzuten hori. Ados, apuntatu dugu? Vale, hola bai. Zorte hon eta eskerrik asko, Nestor. Vale, mi esker zuei. Arte. Aio. Kid Calm and bigarren kafea. Idoia, zer moduz, abesti honen lehen notak entzuten dituzte eta erotu egiten dira gure entzuleak. Baina, bueno, ze gertatu da hemen gure Twitcheko txatean, mesedez. Nik uste... Badakite zer datorren. Bai, badakite. Eta ez dakizunentzat iritsi zaigu azkeneko postala. Zuretzako musu bat? Musu bat. Egia da, musuaren nazioarteko eguna. Loturak. Dena lotuta. Bai, iritsi da azkeneko postala. Bida, nik banituen nire zalantzak esaten, ez dute bidali, baino, bai, iritsi da eta Maiak irakurriko du. Bai, dudaukat, argazkia erakutsi dezakegu? Oraindik ez. Vale. Nik egingo nuke lehen da bizi ez, irakurri eta gero akaso, vale, irakurriko dut. Ai, xin. Urduri jarri naiz. Irakurri edo kantatu. Banekin esango zutela, irakurrengo dut. Gainera ez diguzute jarri zer doinu nahi dezuten. Baina, bueno, berdin du, irakurrengo dut. Nahi dezun doinu eta... Eta neurrian. Bueno, arratsaldero 4 giro ederrian, aseriak dantzan gara lagunen aixian. Kuadrilla sexiena, zuek entzonian, troleuk batu gaitu, zuen irratian. Ai! Ze polita! Oso ze polita! Bai, zuen hitzak irakurtzen gehiago gara maite mintzen. Bereziki onartzen duzuenean troleatu egiten gaituzuela. Eta bueno, sexien direla. Eskerrik asko onartzeagatik. Autoestima ondo daukuzua. Baina esango ez zeinena den.
sinatu dute. Noski, esan. Gure Twitchlari talde batena da. Bueno, jarri diote izena taldeari. Bai. Infernuko Axeriak. Infernuko Axeriak? Zeo zergatik Infernukoak. Ba, dira, Ilargi, Arkakuse eta Ibila 87. Bale, baina argazki erakutsi ezakegu ez da? Bai, ez? Venga, utzi. Arkakuso, Ibila, eske hor zaudete, esan. Argazki erakutsi ezakegu? Noski. Ba, streaming bidez ikusten ari zaretenak. Ezakit nola jarri ikusteko. Hor. Hemen ditugu, gure Arkakuso, gure Ibila, eta gure Ilargi. Ai, ama. Eta nun daude? Baina ikusi duzu nun dauden, argazkian? Hemen? Bigarren kafeako atean daude. Bai, begira, erakutsi argazkia berriro. Hemen. Fijatu nahi baina, erakutsi ondo. Baina, Vuelta. Urduri. Bida, guk, ez kontatuko dugu, guk bigarren kafearen laborategiko atean hor badaukagu armarri bat, ez da armarri bat, hor badago plakatxo bat eta jartzen du hemendik bigarren kafearen estudiotik Donostiraino zenbat kilometro dauden. Eta hortxe daude, eta hortxe atera dute argazkia, baino bigarren kafeako pertsianak jetxita daude. Bai. Noiz etorri zineten? Oso detailistakea esaten dute. Bai, ikusten dugu. Eta Idoiak dio ez abixatzea ere, for shame, bai. Bai. Hola, gero kroketa jatea jo nahi dutela, eta ezakize. Ba, mila esker. Hala ere, naiz eta ez ziguten abixatu, ilusioa egin digu. Bai. Arkakusok dio, hotza iten zuen egun batean, dio, Arkakuso, Tolosan, bereziki hotza egiten du. Mikroklima dago hemen, eta kriston hotza egiten du ia beti. Ez daukezue lotxik. Horrela da. Ez daukezue lotxik. Baina, esan bezala, hau izan da azkeneko postala, orain bai, postariari ez diogu ate irikiko, bestela isunak bakarrik ekartzen dizkigu, eta atea itxita ongo da postariarentzat, barkatu, postari jauna. Baino, jazta, lehiaketa ostiralean. Bai nagoela urduri. Kafe makina zeinentzat izango da? Buf, ez dakit. Ez dakit ba, nik gauza bat aitortu behar dizuet. Lehen hemen, bigarren kafea, Twitchetik ere emititzen dugu, badakizue, eta Twitcheko txatean komentatzen ari ziren, bazkari bat antolatzekotan, ari ziren komentatzen. Eta gu jarri dugu, gu ere gonbidatu, eta azkenean erabaki dute, ez asko omen gara, eta gu gabe egingo dutela. Eta, jarri duenak gu gabe egingo duela, jakin dezala, puntu asko galdu dituela, eta bere postala hemen daukagu, baino puntu asko galdu ditu, eta agian ja erabakidet, kafe makina ez dela zuretzat izango. Edo agian bai. Ikusiko dugu. Inigo esate jartzen du, Maitena, zer Inigo, zer duzu? Ez que Inigo Twitchlari bilakatu zaigu, eta hemen dabil atza eta aurrea txatean, baino guk aurrera egin behar dugu saioarekin. Ez du ezer gehiago esaten, beraz, Inigo, favorez. Guk aurrera egingo dugu, Inigo ez balin badu beste zer esaten, ze saioa aurrera dua, eta bagatoz Eduardo... Txoin, Axuri Beltzak gadetu, erabakita duzue? Ez dugu irakurri, zuk esan duzu hori eta esan du. Nirekin etor zaitezkete. Beraz, nola da, peloteoari, beti bai. Hemen, beti bai. Estilo, peloteo estilosoari. Bai, klaro. Zein peloteoari ez. Oixe. Losin txapelilak ditugu Maite. Baino bagoa zaurrera. Irratian, etzaizu gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau pa kaixo Asier Arrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau pakaixo egunon, Asier Arrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, Asier Arrasti naiz irratikoa. Naiz Asier Arrasti naiz irratikoa.
nik ezagutzen dut tipo bat deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena I am. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Cambia lo superficial, cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño. Ezinezkoa zait lorik egitea. Emakume batu trabaturik betazalen artean. Alizan ez gero, alde egiteko esango nioke, baina ezin. Emakume bat dute, zarrian trabaturik. Cambia el más fino brillante, de mano en mano su brillo. Gaurko egunez hil zen, lurralde mezprezatu bezain maitagarria den Latinoamerikako memoria berreskuratu nahi izan zuen idazlea. Duela 6 urte hil zen Eduardo Galeano, biriketako minbiziak jota. Oinordetzan utzi dizkigu 1963 urtean hasi eta gaur arte ia etenik ez duen obra zabala. Que los viejos al fin de sus días mueren queriendo alzar los brazos. Y así es la cosa. Por muchas vueltas que le demos al asunto y por muchas palabras que le pongamos, así es la cosa. A eso, así de simple, se reduce todo. Entre dos aleteos, sin más explicación, transcurre el viaje. Cambia la planta y se viste de verde la primavera. 1940ko iraiaren 3 jaio zen Eduardo Germán María Hughes Galeano. Bere autobiografia kompletísima deituriko lanean idatzi zuen bezala. 1940ko iraiaren 3 jaio nintzen. Hitlerrek Europa erdia irensten zuen bitartean, eta munduak ez zuenean ezerronik espero. Urtebete lehenago, Carlos Quijanok, bere aita kazetariak, martxa astekaria sortu zuen. Eta Juan Carlos honetik, bere aita literarioak, El Pozo argitaratu zuen. Latinoameriketako eleberri modernoaren jatorria. Baikortasunaren itxurakeriak bildutako herrialde baten muin erakusteko bi saiakera. En esta tierra lejana cambia todo cambia. Izen ugariko aurrura, Uruguain jaioz eta hazi zen. Bere burua Amerikako Suitzaz jotzen zuen herrialdean. Izan ere, Uruguai bulego handi bat zen, publikoa eta laikoa, non bertako langileak elizaz ezkontzen ziren botoa eman zezaketen emakumeekin. Etxeko ateak ixterakoan ahotsik ez zuten emakumeekin. Abaltzaintzaren epizentroa, bere haragia mundu osoan saltzen zuena, eta laster munduko futbol kopa irabaziko zuen herrialdea. Oparotasunak garaipenak bezala betiko irongo zuela zirudien, baina noski, etzen ala izan. Eta martxa eta El Pozo loaldi hartatik esnatzeko bi zaplasteko izan ziren. Galeanok bere bizitza osoan zehar eskertuko zien hori Quijano eta honetiri. Eduardo Galeanok txikitan futbolaria izan nahi zuen. Agian horregatik argitaratuko zuen aurrerago El Fútbol a Sol y Sombra. Baina amets hori atzean utzita, 14 urterekin bere lehen marrazki argitaratu zuen prentxan, eta bere izena laburtu zuen. Gius. Izena ez ezik, bere bizitza ere laburtu nahi izan zuen,
eta 19 urterekin bere buruaz beste egiten saiatu zen. Eskerrako Martatik esnatu zen. Hogei urterekin Martxa astekariko erredakzio idazkaria zen, non ezkerreko intelektualei buruz idazten zuen. 24 urterekin Epoka egunkariko zuzendaria zen. 27 urterekin Che Guevara elkarrizketatu zuen. 31 urterekin Las Venas Abiertas de América Latina idatzi zuen. 34 urterekin Buenos Aires gurutzatu eta Krisis proiektua sortu zuen. Por ejemplo, dejemos al mundo fuera. Abre tus brazos, ciérralos conmigo dentro, solo unas horas y luego, cuando amanezca, yo pondré una cafetera y habré llevado esta nube. Las Venas Abiertas de América Latina horrengatik ezagutzen dugu askok. Mende erdia pasada dagoeneko idatzi zuenetik, baina harritzekoa da zenbateraino dagoen indarrean oraindik esaten duena. Ordutik ona hainbeste ur eta odol isuri diren arren. Prefiero una noche entera en vela a tener el alma en vilo. Dame una noche de asilo. Haiek Biblia zuten eta guk lurra, eta esan ziguten. Itxi begiak eta toitz egin. Eta begiak ireki genituenean. Haiek lurra zuten eta guk Biblia. Dame un remanso, yo te daré lo que tengo, este amor que no me explico. Pasan los años y sigue a espaldas del tiempo. Quiero que me hables de... Maitasuna eta odola izan ziren Eduardo Galeanoren literatura obsesio nagusiak. Nekazarien eta indigenen borrokaren edertasuna eta garbitasuna islatzen jakin zuen. Bere liburuak duintasunaren eta herrikemenaren irakaspen etengabea dira. Munduan zehar milioika lagunek maite eta irakurri dituzte, eta ditugu. Hugo Chávez komandante venezuelarrak barne. Tranquilo, prefiero lamer después mis heridas a que tu amor pierda filo. Las Venas Abiertas de América Latina liburuak bere Latinoamerika maitea markatu zuen. Bide bat iriki zuen, eta bide hortatik pasa dira haur gizon eta emakume asko. Eta bide hartatik asko ikasi zuen Hugo Chávezek esan dugun bezala. Pentsa, Obamari liburu hori oparitu zion, presidente estatubatuarrak Amerika bere osotasunean ulertzezan. Una noche de asilo. Dame una noche de asilo. Dame una noche de asilo. Utopia zeru ertzean dago. Bi urrats egiten ditut. Bera, bi urrats urruntzen da, barkatu. Orduan, zertarako balio du utopiak? Ba, horretarako. Ibiltzeko balio du. Galeanok esan ohi zuen irakurtzen ez dakiten entzat idazten zuela. Historiako azken mugetan bizi diren entzat. Han bizi direnek ez baitituzte irakurketarako baliabiderek. Eta hala ere, Ameriketako idazlerik irakurrienetakoa bihurtu da. Izan ere, Eduardok guztiontzat idazten zuen. Llenan ya mi soledad. En la cama. Eta nik, liburu bat aukeratzekotan, 1989ko El libro de los abrazos aukeratuko nuke. Idazleak berak egindako 191 kontakizun eta ilustrazio batzuen bidez, bere obran ezaugarri izan diren gai gehienak lantzen ditu. Politika, erlijioa, kultura, gizartea edo literatura. Lan honetan, Galeanok esperientzia propio ugari biltzen ditu, eta horri esker, liburuak badu nostalgia eta goxotasun puntu bat. Hori bai, niretzako benetako ametsa izango litzateke, berak hainbeste maite zuen Linardi Irriso liburu dendara joan, bertan bere liburu erosi, eta El Café Brasileiro kafetegira joatea irakurtzera. Hori bai, plazera. Una pena, no me pide nada a cambio.
de lo que da. Uda garaiak deituriko abesti batek zioen, ez dakit zeinek idatziko dut zuen. Auskalo zenbatetan amestu genuen Galeanorekin hartzen genuela kafea. Tamalez, ezin dugu inoiz Galeano gurera gonbidatu. Baino hau bigarren kafea da, eta era batera edo bestera hartu dugu kafea berarekin. Más le gusta la canción que comprometa su pensar. Todavía no pregunté, te quedarás. Temo mucho la respuesta de un jamás. La prefiero compartida. Hauxe gure aitortza hainbeste gustatzen zaigun Eduardo Galeanori, baino erlojuaren aurka bizi gara saio honetan eta aurrera egin behar dugu eta ekarri dugu gonbidatu bat ilunak argitzera. Keep calm and bigarren kafea. Badakizu eze, zer, abestia inbeste gustatzen zait, erabaki dudala, pixka bat gehiago entzun behar genuela, eta enuela momentu hartan moztuko. Baina hemendik, Juan Ignacio, lasai, zuk bidali diguzu abesti bat jartzeko, eta jarriko dugu, lasai, lasai. Badakizu zertaz hitzen behar digun Juan Ignacio gaur? Zertaz? Nik zehose nik badakit. Badakizu? Badakit, baina ulertu ez dakit ondo ulertzen dudan. Baina horretarako dago hemen, Juan Ignacio. Miletotik Berastegira titulupean dagoen hori, ez dakit, pixkanaka, guri ahora emateko, edo behintzat entzumenaren bitartez. Tituluak astingarri izan behar dute, ez da? Oida beren funtzioa. Beti, haizu, esan behar dizut, zenbat gustatzen zeron zure kamisa? Eskarrik asko. Ederra da oso, alaia. Bida. Beti izenburu honak jartzen ditu Juan Ignacio Ortxoak, baina gaur izenburuaz gain abesti ere proposatu digu eta entzun beharko dugu. Abiatuko algera de humorez eta pakean erromeri bat egitera lagun guztion artean baizasoiko eta baizarrak umeak ere tarte. Zergatik abesti hau, Juan Ignacio? Mileto girotzeko, ez da? Oso mileto da, bai, oso mileto. Oso Turkiakoa da, ez da? Bueno, diskoa eguzki begi uste egitzen dela, eta eguzki begiz hitz egingo dugu, miletatik hasita. Bueno, aurrena, argituko dugu mileto zer dan, non dagoen, eta zergatik ekarri dugun saio honetara. Mileto da Turkiako kostaldean, Mediterraneoko kostaldean dagoen herri bat, duela 2600 urte edo Greziar imperioan zegoena, Grezia klasikoan. Eta garai hartan kulturune, mundu mailako kulturune izan zana, ez da? Hango hiru filosofo handi egon ziren, bata eskolan trigonometrian aitetzen ziguten Tales, Miletoko Tales, ez dakit, nik aspaldi, pasan izan eskolatiko. Ez dakit, oraindik aipatzen segitzen dan, edo? Nik matematikako klasetan nun jaramonik iten. Nik entzuna dut, entzuna. Bai, ez esango dugu, bai. Bueno, orduan Tales eta beste bi, horre Miletoko eskola, esate zitzaiona osatu zuten, eta hau izan zen, erreferentzia, Aristoteles, eta kuadrilla garrantzitsu horrentzako, ez da? Hauek ikuste zituzten, beren maixu eta bezala, ez da. Eta hor kokatzen da pixkat, esaten da horri izan zala, pixka bat mitologiatik zientziarako urratsa eman zeneko lehengo tokia, ez da. Joera hori edo inauguratu zutenak Miletoko eskola izan zela.
Bueno, eta hoen gatozen berastegira. Harin gertu daudeta? Bai. Mileto eta berastegi. Bueno, Don Jose Emil Barandiaranek bere lan etnografikotan, aipamen bat egiten du, bueno, eguzkiari buruzko kontu asko esaten dizkigu, eguzkia mandria eta oidanak, baina horretaz aparte bado beste aipamen bat esaten du hainbat tokitan, beak aitzatzen ditu Ataun eta Berastegi, esaera dela, eguzkia ez dela, guk esaten dugun, normalen esaten dugun diskoa, ez da, eguzkia dela egun argia, eta diskoari esate zaiola eguzki begi. Eta hori, badaula, hoxe, beak aitzatzen ditu, Ataun eta Berastegi. Nere aita Berastegiarra da, Bai. ni erdi Berastegiarra, eta familieko batzui galdetu diet, eta ez diat erantzun. Nik esan dut, bida, gaur, etorriko naiz Juanina ziongana, eta eukiko temen idatzita, eta ekarpen bat ingoet, eta esango ipai eske behastin, hau esatute, behastia rentzat, Berastegi behasti da. Agian sekretupean gordetzeko zerbait da. Baino bida ez dut erantzuni jaso. Bueno, kontua da, hor esaten duena da, beraz, begia, horrek esaten duena, edo implizituki hor daukena da, zulo bat dagoela zeruen nola bai, eta zeruaren atzean sua handi bat dagoela, eta zulo hortatikan ikusten degula su hori, eta bestela suak egiten du dana argitu, erdi gardena balitz bezala zerua, ez da? Eta gero, zulotik ikusten dugu sua bera. Hori da horratzean dagoen irudia. Orduan, Ataun eta Berastegiz aparte, pixkat pentsatzen hasten baldin bazara, eguzki hitzan daukazu egu eta uzki. Ui ba. Wow. Eta orduan esatezu, kontxo agian ez da Berastegi eta Ataungoa bakarrik, ez da? Zetik eguzki toki guztietan esaten da, eta eguzki begi bereizketa hori badirudi eguzkin dagoena, ez da? Egu badakigu, egurra, eguna, edo dela, sua, edo egun argia edo adirazten duna, eta egu uzki izango litzateke sua ikusten deneko zuloa. Eguzki begi bezala, orduan, badirudi, beste eguzki begi kontua, eguzki begi, balako redundantzi bat edo, dala, berrirore, aurrekoaren gainean, berrirore, ide horretan insistitzeko, ez da? Bueno, horreaino, orduan esango genduke, uste hori elitzateke lokalismo bat izango, baizik eta noizbait, Euskal Herri osoan, zatik uste Siberuak enduta, eguzki esaten dela, toki guztietan. Baina, pixka bat gehiago, buelta bat gehiago ematen badiogu buruan, hau, Amandriaren koplakin erabat kontraesanean dago. Eguzkia Amandriaren koplak esaten dugu eguzkia Amandria badoa bere amagana, eguzkia sartzera doanean, alegia lurraren baitara sartzen dela, eta gero, lurpetik egiten duela kontrako bidea, eta hurrengo egunean berriz ere sortaldetik jaiotzeko, ezta? Kontakizun horretan eguzkia ez da zulo bat. Ez da zulo bat. Hor bolatxo bat da, su bola bat edo esfera bat edo ez dakit, eta bestean berriz eguzki begin, daukagu bobeda bat, zulo batekin, eta hor, ezin da, bilak batera ezin dira. Ez dira bateragarriak. Ez dira bateragarriak. Kontrajarrian daudelako alegia. Erabat kontrajarrian daude, ezta? Bueno, horreaino kuriositatea. Kuriositatea handigoa da, enteratze zarenean, eguzki begi kontu hau, dala, Kristaurreko 6. mendean Miletoko Anaximandrok hain zuzen proposatutako eredu kosmologikoa. Wow. Arrapazak? Bai. Ara. Eredu kosmologiko horren arabera, lurra eta hortzigangak, edo bobeda, esateana, esfera erdiguneak dira, esfera erdikideak. Orduan, lurra da esfera bat, eta gero bere gaino dago beste esfera batean sartuta, eta beste bilak daude beste esfera batean sartuta. Eta esfera horiek, ardatz bat baleukate bezala, esfera horiek mugitu egiten dira. Eta horrek esplikatzen du, txulotxoa, atzean dagoen sua, eta txulotxo hori desplazatu egiten da, goizian toki batean dago, eguardian bestean, eta gauean bestean. Hori da, Kristaurreko 6. mendeko
eredu kosmologiko bat, lehen aldiz, zientifikoa izan nahi duena, ikusten dugu gaur egungo ezaguerekin, zientifikotik gutxi duela, baina, badu, pretensio hori, mitologiatik pauso bat aurrera eman, eta beste eredu bat planteatzeko. Zuk erakutsi zen egun testu ingurua oso garrantzitsua dela, eta garai hartako testu ingurua erreparatuzkeo oso zientifikotik asko du honek. Kontua da, hori da realitate harrigarria, ezta? Euskal Herrian daukagula Miletoko Anaximandroren eredu kosmologikoaren hemen dago bere kosmosa. Aztarna fosila. Alegia, noizbait ona iritsi zana. Ezta? Etzan gertuko Anaximandro, Ez. Orduan, hor geratzen zaigu, ez da aztarna bakarra, Ez da aztarna bakarra. Horrekin batera, eta mundu zahar guztian, ez bakarrik Euskal Herrian, komentatuko ditugu hemengo aztarnak, baina baita Erroma klasikoan ere badira hainbat aztarna, esfera erdikide horien kontuarekin, ez da hortzi bakarra esan dezagun, eta gero momentuz argituta dago, eta momentuz ez. Benetan, hortzi guztia kanbiatu egiten da. Esan nahi dute, giratzen dianean, esfera bat pasatzen da, eta beste bat azaltzen da. Ez dakit ikusten duzuen irudia, esfera bat, eta beste bat gainetik giratu egiten dana. Ni matrioska esferak ikusten ditut. Bata bestearen gainean, nun erdibituta daude, goiko parteak kolore bat izan dezake, beko parteak beste bat, eta buelta ematen zaio. Matrioska baino, ardatz batekin, oliaskoa bezala, hori da, ardatzean sartuta eta giratzerakoan, ardatz bat, ganga bat pasatzen da, eta atzekoa azaltzen da, ezta? Osea, era bat fisikoki, esan dezagun, aldatu egiten dela guk goran ikusten duguna. Ez da argitu eta ilundu egiten dana geldik dagoen zerbait, baizik eta aldatu egiten dela era bat, ez? Eta orduan, horrek ekartzen du, egunaren mundua, mundu bat izatea, bere izenekin, eta gauarena beste bat. Esate baterako, Erroma klasikoan, badakizue, Indo-Europar jainkoen artean, jainko nagusia dela tximista daukoena, ezta? Eta tximista botatzen duena. Erroman, hau ez da oso ezaguna, baina Erroman, eta batez ere, agian ez, maila ofizial altuenetan, baina herri mailan bazegoen kultu bat, Jupiter Sumanus, deitze zana, Sumanus hori, zan, gaueko tximista botatzezuna. Eguneko tximista jainko batek botatzezun, eta gaueko tximista beste batek. Fabrikan bezala turnoka. Ordezkari bat zegoen, gauerako eta egunerako. Jupiter, baina Sumanus esate zioten, Jupiter Sumanus, baina bakoitzak zuen berea. Orduan, hau aztertzen baldin baduzu, euskeran, aztertzen baldin baduzu hori, esaten duguna, eguzki begi horren bidetik eta eredu kosmologiko horretatik, badauzkazu aztarnak baitare, beste hainbat aztarna, gaua eta eguna erabat bereizteko ohitura bat erakusten dutena, ezta? Esate baterako, guk gaur esaten dugu, eta beste batzuk egun esaten dute gauza bera adierazteko, ezta? Horre badegu, bereizketa. Bestetikan, tximista eta trumoiaren izendegi horretan, badago aurreneko partea in ekin egiten dutenak, eta osk edo hortz ekin egiten dutenak. Eta hemen gauden tokian esate baterako, Oskar Bila ez da zeru garbila. Hemen ez. Hemen gu bizigaren eskualde honetan, Oskar Bila da gaueko zeru garbila. Egunekoa ez. Urdin dagoenean ez da esan behar Oskar Bila dago. Nik horrela esaten da. Nik ere gaizkira biltzen dut. Esan behar nuen, ama bakarra. Ez, nik ere gaizkira biltzen dut. Toki batzuetan egiten da, toki guztietan ez da egiten baino, toki batzuetan bereizi egiten da. Ez, egun ez danean esaten da garbi dago. Egunekoaren izena ez dago oso garbi. Oso garbi. Ez dago oso garbi berez. Baina Oskarbi dago da gauez hemen. Eta esaten duguna, tximista eta zearen izenetan, badago errepikatuta, esate bateako Inhar eta Oskar. Tximista esateko bi modu. Bata in horrekin eta bestea osk horrekin. Beste,
Oain esaten badiazu, Oskar izena, Oskarretik datorrela. Eta sariak izen euskalduna dutela, nila hemendik gora noa. Bueno, tximistaren zea oso polita da, tximistaren izenak nola egiten diran euskeraz, ezta? Bigarren partean egoten da edo harria, ustea da, zerutik datorren harri bat ote dan, dago miia, egia esan nahiko polita da. Bai, oso poetikoa. Bai. Hor daude, ospin, die izen batzuk, hortz, zeruko mingaina nola baita esateko, ez da? Harria, mingaina eta ziria, bestea, eta jurtziri, justiri, badago, ziria. Horiek dira, 3 bigarren partekuak, ez da? Zer dan, zeruti datorren hori, harri bat edo mi bat, batzutan bilak montatzen dira. Osminarri, esaten da baita ere, batzutan, arrizko mi bat edo baliz bezala, ez da? Eta aurreneko partean daude, batetik hortz oso garbi, gaueko ze hori izango litzatekena, eta gero daude eta hori izango litzateke, Barandiaren ustez, filologo batzuk horren oso kontra daude, hori egongo litzateke inkoren atzian, jainko eman duena, inko, zeruko izango litzateke, baina eguneko zerua izango litzateke hori. Eta gero beste batzuk, ez dakigunak zer dian, oineztu, oineztarri, baude, baina hori ez dakigu. Eta beste batzuk, iurtz ematen dutenak diela gehi hortz. Osea, bilen iurtziri, bezalako, izen asko ditu, tximistak euskeraz. Bueno, kontua da, eta hau dena noiztik etorri zan, edo noiz iritsi zitzaigun, ez da? Hor bai ez dakigula zer esan. Horre, historikoki daukagu batetik brontzearoan, lehen brontzearoan batipat, gentilaro horretan, badaola pake giro bat, eta badirudi badaola nahiko komunikazio, ezta? Badao testu inguru bat, ideak eta mugitzeko batetik bestera, ezta? Gero berriz indoeuroparrek etortzen dira, eta jendeak gotortu egiten da, eta hor pentsa da, komunikazioak benetan galdu egiten dela. Eta gero berriz dago, erromatarren garaia, eta hor berriz ere, Pax Romanarekin, berriz ere komunikazioa oso zabaldua dago, ezta? Ikusita, Anaximandroren modelo hau ze garaikoa dan, 6. mendea Kristo aurretik, pentsatu beharko genduke horrek erakutsiko luke erromatarren garaian zabaldutako ideien eta ereduen artean iritsi otezan Euskal Herrira, ezta? Bestea izango litzateke esatea, arek bere eredua aurreko mitologiatik aterazun, eta agian lehenagotikan ere, beti saiatu bergea hipotesirik erresenea jotzen. Eta nik ezer jakin gabe gehiago joko nuke erromatarren garaian iritsitako berritasun teknologiko edo berritasun kosmologiko bat izan dela eta garai hartan sustraitu zala gure artean, ez da? Horrek zer suposatu zuen momentu horretan, pentsatzen dut oso zaila dela jakitea, edo akaso badaude bestelako pista batzuk ematen diguten esaten dute, pentsakera aldaketa handia egon zela horrekiko. Bueno, pentsakera aldaketa handia ez seguro asko, ni pentsatzen dut, eguzki amandrearena neolitikoa danez eta zarragoa eta baserritarragoa, bestea seguro asko izango zen, Erromako bidetik zetorren eta izango zen modernoen, Euskaldun modernoen teoria berria, ez da? Ez lehengo pelioak bezala olako, hau teoria berria eta zientifikoa, eta pentsatzen dut, baina hoi da naia, norberaren imaginazioak dira, ez da? Baina bide hortatik etorrita, pentsa daiteke, pixkat jende jantziagoak edo jende jantziagoaren eskutik edo bidetik. Edo bidaia gehiago egin duenaren etorriko ziela. Batzuk hemengoak garea joan da ekarri, edo hangoak ekarri. Komunikazioa zion garai hartan da ideaketan mugitzen ziren, ez da? Komentatzeko baita ere, esan dugu, bakarrik Siberuan esaten dutela, beste guztiek sartu ziren hemen erromatar berritasun kosmologikoen bidetik, eta hemen eguzki esaten dugu. Eta besteak gehiatu da, benetan oso baztarrian, beste eguzki amanderearen kontu hori oso baztarrian, baina hemen sinisteak gehien zabaldu zana hitzari begiratzen badiogu hori da, zatik hemen ere esatezan noizbait.
toponimian daukagu, ekitza, esautzen duzue, uste atletikeko jokalari badala, ekitza. Ez, guk gehiago Galeano eta horrelakoak ezagutzen ditugu. Kagalduta, eitza, eitzagirre mordo bat ezagutu duzu, eta eitza azkenean da ekitza, eguzkitza, egutera. Ara? Egutera, eta horrek toponimiak erakusten digu, eki ez dala siberuko exotismo bat, garai batean eki ere, bueno, ekainak erakusten du hori, baina, eki ere, toponimiak erakusten duenez, eitza horiek die eguzkitzak edo eguterak gaur egun esaten degunak, ez da? Orduan, hemen ere egontzela. Baina, momentu batean, gure kolonizazioaren nola baita, aurrenetako urratsa da, gure kosmologia neolitiko zaharrari muzin egin, eta Anaximandroren sorkuntza honi nola lotu ziren nola lotu zitzaizkion gure arbasuak, ez da? Zenbat, ikaste daun Juan Ignazioekin? Askotan konbentatzen dugu, Juan Ignazio, zueturri aurretik, uzten gaituzula, hau bete hortz. Bai. Ez, gelditzen garela askotan horrela, ipuin kontalari batek, hola, ez da egitez, hasten zaizunean zerbait oso interesgarria kontatzen, kasu honetan ipuina baina asko gehiago da. Baina bai, gelditzen gara, niri bintze pasatzen zait, eta konbentatu izan dugunean, ez da? Tegit, jakituria haundia duzu, eta askotan horrek ere, ez dakit? Bai. Dana Wikipedian dago. Da ez tegit, ez zu daukezun kamisa eta grazia, ez dago Wikipedian. Nik esan behar nun, bai, asko ikastegula, baina batzutan sentitzetela bronka botatzea gula pixka Juan Ignaziok, Gaur ikasi deu, Oskarbi gaizki erabiltzen nahi gehala. Baina, niri ikaragarri gustatzen zai jakitea hankasartu dudala. Noski. Pentsatzea beti ez, gauzak ondo egiten ditugula, ez gaitu eramaten inora. Ez da? Hankasartzeak edo nora eraman gaitzake, honeako eta txarrerako. Bai. Bueno, oiturak die, azkenian, oida Anaximandroren lagunak izan nahi balin baduzu, Izan horrekin ez dakit banik. Gainerakoan. Oskarbi, noiz nahi esan, Mira, John Lizek esan du antzuolan be, Oskarbi gauerako, bai. Abida. Eta gero esan ditu oineztarrixa, tximistarrixa, oineztua, gora Anaximandro, jarri dugu. Gora Anaximandro eta gora Juan Ignazio. Artxoaga, gora, beti. Beti, gu familikoa zara. Familikoa zara. Mila esker, Juan Ignazio, plazerra, hemendik aurrera orain txipaldatzen hasi beharko dugu, eta bakarrik gau ez erabili Oskarbi. Hoi da. Baina gozada da, zuen zutea. Eskerrik asko, Juan Ignazio. Urren arte. Agur. Naiz irratia. Haupa, Markel Nas, kasernako abeslaria, eta gure gelditu da denborako esna kantua aurkezten dizuet. Hauxe dugu diskako kanturik konplexu zein borobilena. Disfrutatu. Kaixo Gabon, 5, 6 bat litro izan dugu gaurkoan barnealdetik, Kantauri Xurialdean gehiago, 15, 20 litro ere pilatu da metro kuadroko, eta biharko osagaiak erne, bihar eguraldi euritsu honekin jarraituko dugulako, prezipitazio iraunkorra bihar frontea pasako da, baina iaia etengabe bustiko du. Esna, iratzar gaioan, kasernaren melodia, belarrian eunda 6.5 FM, eguraldi lainotzua hiriburuan zabaldu, egunkaria berritxarrak menorrian, beste egun bat zegoria. Piztu telebista ez galdu pista. Perbertsioaren kutsa pornografikoan Donbazia dazta gertzen albistegietan Venezuelan, ez Espainian Altzazuko hauzian injustizia Ideien alkimistak urre biertu nahi du Mundu honetako miseri guztia Dezitzuratzen du argazkia Dracula horiak baituta du egia Itzai
Eran y argia piztu fantasia fueron felices, comieron perdices Ikuizorion baten alegoria Saltu nahi digute memorian Iragarkietan Hogeita bakarren mendeko droga futbola Derbian atletik gola Euskal Urondo popola Marihuana eta alkola Garaile iberdola Partiduan Esna, iratzen gaioan Kasernaren melodia Belarian €1.5 FM Eguraldiraino txua inguruan Esna, iratzen gaioan Kasernaren melodia Belarian €1.5 FM Eguraldiraino txua inguruan Hola burguesia montada en el dólar Ez dago kontrola, polizia da Orgiaren zaindaria bildu da Simposioa Usle zuzendari Erabakia Ados ez da buena, lubakira 36ko gudariak bezala Ez da gauza bera, fronte popularra La fronte nazionala, egoa eta iparra Arrizarrak bida dezala Mediterraneak dakarren kresala Aspalditak ordena, gorku ez betea Kaldu du fedea, demokrazia Did you ever want it? Did you want it back? Oh, mama. Eta zeren inguruan hitz egingo dugu orain bereziki gustuko dugun gai batetaz esango nuke. Mahai hontan garenok behintzat gustuko ditugu telesaiak. Maite ditugu telesaiak. Horregatik jarri dugu Michael Kiwanukaren Cold Little Heart, ezta? Eta ze telesaieko soinu banda dau? Big Little Lies. Baino, telesaitzarra. The Morning Show telesaian ere jartzen dute. Baino bigarrenak izan dira, Hau da, ni Beyoncérekin bezala, juten naizen lekura juten naizela Beyoncé jartzetela Reese Witherspoon Big Little Liesen dago, eta abestia entzun dezakegu, eta Reese Witherspoon The Morning Show telesaian dago, eta abestia entzun dezakegu. Eta egontzan baita Reese Witherspoon Little Fires Everywhere oso onare bai, ez dakit Michael Kiwanuka azaltzen dan, baina jada hiru telesail aipatu ditugu. Baina ez du gauzaz aukeratu. Ez, gai polit baten inguruan hitz egin nahiko nizueke. Eta zer da, crossover telesaien kulturari eskainitako jaialdiaren inguruan hitz egingo dugu datozen minutuetan. Hoi da. Datorren astean, apirilaren 19-24 crossover jaialdia ospatuko dugu. 4. edizioa izango da, eta ospatuko dugu esan dut, ze guk espia bat bidaliko dugu. Bai. Eta espia hori... Zein izangote da? Zein izangote da? Nien naiz. Ez, bale, nire ez, ni hemen ego naiz. Inigo, me tokatzen zaio hemen egotea. Inigo hemen ego da. Maitena? Ni naiz. 4. aldiz izango naiz. 4 edizio, 4 parte hartzen eraldetik gozada bada, esan behar dizuet. Bertan Gipuzkoako Foru Aldundia dago, Kultura Departamentua eta Kultur Factory. Eta, elkarlan itzela egiten ari dira, duela 4 edizioetatik ona. Lehen urtean bertan bera gelditu zen, pandemia zela eta, baina udazkenean ospatu genuen. Eta tira, zer aurkitu dezakegu, Goiurik esan duen bezala, apirilaren 19-tik 24 bitarte horretan. Programa anitza da. Bestea beste, saiakera beti izaten da, hausnarketa prozesu batera eramatea, ez? Bai publikoa,
Bai, bueno, telesaiak maite ditugunok beste haratago begiratzea alegia, ez izatea bakarri da, telesaile bat ikusten dut eta horrekin gelditzen naiz. Gozamen instantane horrekin, ez. Haratago joaten gara. Eta industriaren inguruan hitz egiten dugu, bestea beste, zein dan egoera. Eta aurten bereziki, bereziki ez dakit eske urtero daukaz, zerbait. Zergatik estreinuak ere ematen direlako. Eta estreinu horiek baita erabiltzen dira, bestelako gaiei eusteko. Ni hasi naiz programa irakurtzen, eta lehenengo hitzak irakurri ditut, eta esan dut, listo, engantxatu naiz. Ze astelenean 6etan krimenaren paisaia. Eta filmineko aurre estrainaldia, Laetitiaren aurre estrainaldia edukiko dugu. Eta niri, noizbait hemen komentatu dut, genero poliziakoa eta suspentxea eta misterioa asko gustatzen zait. Eta hemen ikusi dut, horri tiraka hasiko diala, eta sekulako mahai ingurua antolatu dutela, eta esan dut, ze ona. Aipatzearen mahai inguruaren ostean, filminen eskutik Laetitia telesaiaren lehen 2 kapituloen estreinaldiaz gozatzeko aukera izango dugu, edo duzue joango azaretenok guk maitenari esker esan bezala. Bidaliko dugulako hor espia gisa, gu hemen egon gora. Informatuta, mantenduko zaituztegu. Hoi da, Laetitia da Iban Jablonkaren izen bereko trukrimenaren maixulanean oinarritu dute, eta mai inguruan Ibon Martin idazla egongo da, eta nik irakurri ditut Ibon Martinen liburu guztiak, misteriozkoak dira noski, eta asko emozionatu naiz. Oso interesgarri izango da, ziur. Eta entzuten ari garena, The Crown telesaiaren soinu banda da, entzun. The Crown. Nei esate jazu, soinu banda eta Hans Zimmer, eta esaten dut, ona da. Ez duzu entzun, igual dio, ona da. Baina hau entzun dut eta benetan asko gustatzen zait, eta aukeratu dugu, atzo estrainatu zutelako, crossover jaialdiko posterra, eta posterrean, zeintzuk ateratzen dira? Lady Di eta Prince Charles. Besteak beste. Beraien The Crown telesaieko 2 aktoreak agertzen dira. Baina ez dira bakarrak, eta asko dira hemen kartel honetan ikusi ditzazkegun aktoreak edo pertsonaiak. Hemen jarri dizuet, irrati bidez entzuten baduzu, sartu zaitezke ikustera geroxeago crossover jaialdia, beiraien sareetan edo webgunean eta ikusiko duzue, baina streaming bitartez jarraitzen ari bazarete ikusten duzu hemen eta pixka bat komentatuko dugu. Hemen azaltzen da Antidisturbios, adibidez, beran ezkerrean. Erdian Ted Lasso, agertzen da, Breaking Bad, Elena Irureta, Patrian, hemen beran. Elena Irureta eta Anega Barain. Eta Anega Barain, marrazkiak dira, ez dugu komentatu, marrazki bat da, eta hemen ari gara deskubritzen. Urtero beti estetika berdine, jarraitzen da. Beti. Baino, pertsonaiak, edo, urte horretan, edo, modan, momentu horretan, modan daudenak, edo argitaratzea dauden telesaien inguruan izaten dira. Edo, argitaratu berri, beste goran, La Veneno dugu. Hoi da. Hemen da, iruki moduko bat egin dute, eta irukiaren gailurrean La Veneno daukagu, badakizu sekulako arrakasta izan duela telesaionek, polemika ere sortu duela, baina sekulako arrakasta izan du, eta hortxe daukagu, eta La Venenoren azpian ezkerretara ipatu dugun bezala, The Crown, eta eskubitara Queen's Gambit, Gambito de Dama, eta erdian, zein amaia? Baby Yoda! Jon Lizek ere esan du, Baby Yoda. Noski, Yoda txikia. Jakin dezazuela, aste artean naiz eta irratira ez etorri, izpide izango dugula, arratsaldeko 6:30, beste mai inguru bat dagoelako, entzuteko serieak. Bai, nik irakurri dut crossoverreko programa, eta hau itzegin genuen astelen batean Marzolekin, oain hasi diela, irrati sail batzuk bezala, dienak serieak, telesaiak, baina entzutekoak bakarrik. Noski, eta hor egongo da mai inguruan Isabel Cadenas Cañón elkarrizketatu genuela bigarren kafean.
Gure kafetegitik... Zenbat konexio, ez da? Bueno, Zazpi pertsonena egia izango da. Egia da. Igual gutxiago dira. Egia da. Eta asteazkenean kolapsoa hemen dagoia da, titulupean, bertan Laura Fernandez, Rosa Belmonte eta Sergio del Molino izango ditugu. Esan behar dizuegu, kasu batzuetan Koldo Mitxelena kulturrunean izango direla, eta beste kasu batzuetan akaso Tabakaleran. Bueno, Crossover Series Festival.comen sartu, eta bertan programoa. Aurkituko duzue, errex eta hor ikusten da oso ondo. Eta ostegunean, esan behar dugu kasu batzuetan gazteleraz direla, eta osteguneko aldiz euskeraz izango da. Eta zer da? Honek kriston itxura honak. LGTBI komunitateko pertsonaien eta sortzaileen presentzia minoritarioa oraindik, gaur egun oraindik minoritarioa den presentzia horren inguruan hitz egingo da. Bai, eta Lucia Baskaran egongo da Aitziber Garmendia, naiz eta webgunean hemen ezin ikusi ez dute jarri argazkia. Ez dute jarri, baina jakin badakigu horrela izango dela, printzipioz, eta moderatzailea Gaizka Izagirre izango da. Gaizka badakizue, egun, aditu handinentakoa dugula herri honetan. Hori ostegunean, bai. Ostiralean arrakasta baten gakoak. Bai. Hau oso gauza ederra da, ze, Gipuzkoako Foru Aldundiak esan du, begira, nahi dugu, bai, Goya, Feroza eta Forkesariak eraman dituzten profesionalak batu eta gu ere nolabaiteko omenalditxo bat egin, ez? Eta, jake elkartu ditugu, benetan arrakasta izateko gakoen inguruan hitz egin dezatela. Eta hemen ditugu, Ane Gabarain, aktore hitzela, Diego San Jose, gidoilaria, Madrilen asko lan egiten du honek, Koldo Zuazua, beak, Amenabarren azkeneko serian ere egonda, baina, bai, ibilbide oparoa du Koldok, eta ekoizlea da, eta Mikel Serrano ere egongo da bertan. Orduan, zinema ekoizpeneko eta telebista serietako zuzendari artistikoa dena. Beraz, oso interesgarria izango da hori ere. Baina, badakizu benetan interesgarria, dena izango da interesgarria, baina pixkat urduri jarri nauena badakizu zer izan dan. Larun batean, azkeneko egunean, telesaien gatazka. Badakizu zeinek egiten duen hori, zein egoten da hor koordinatzen, zein esaten zu hitz egin orain zu iso. Nine, larun batean, zazpiterdietan, telesaien gatazka The Sopranos versus Breaking Bad. Wow. Zaila izango da, baina oso ondo dago, zergatik, jartzen direlako bi eta bi, alde bakoitzatik, eta bakoitzak argudio, sakon ez dakit hitzadan, baina argudio honekin berea defendatu beharra dauka, eta gero, bertaratzen den jendea, egiten du botazioa, eta horren baitan, bozkatu egiten du, eta horren baitan, saria ematen zaio irabazten duenari. Hauxe izan da, crossover jaialdiaren laburpentsoa, gehiago aurrerago aipatuko dugu, esan bezala, gure maitena izango da, gure espia, eta crossover jaialdian egongo denez, asteartan ez da gurekin egongo, baino bakizuz egin dugun guk, hartu dugu gure izar bat, alde egin digu, eta beste izar bat ekarri dugu. Eta asteartean Fariba Seijan egongo da hemen. Agian berak la unidadi buruz hitz egingo digu, ze puripurian dagoen telesaia da, eta bera hortxe dago. Así que badakizue. Asteartean telesaiak atope dukiko ditugu. Bai. Baina asko geratzen da, ze gaur ere asteartea da. Gu emozionatu geha. Baina asteartea da, eta ja bukatzen ari da dena. Ia seiak dia. Ja gure esan behar dugu. Maitena Salinas Beiztegi eskerrik asko etortzeagatik. Plazerra. Amaiar Zendebiluz eskerrik asko. Bihar etza juzet ikusiko, ez bat ez bestea. Ez. Gaizki oitu gara egun hauetan, baino ez. Baino ni ikusiko nauzue. Espero dut ez izatea oso astuna sentitzen dut, egunero nago hemen, hau da, laborategi, kafetegi hau nere etxea dagoeneko. Baina Inigorekin. Hoi da, Inigorekin, badator Inigo. Azkenia, badator. Bakarrik goiuri galetzen duten zulek, ez, bakarrik ez. Badator Inigo eta badator Iñaki Lasabiar, así que oso ondo inguratuta egongo naiz. Baina orain, agur esan behar dugu.
Eskerrik asko emone egoteagatik. Bihar berriro 4etan Naiz Irratian.